aurreko tartean landu dugun gaietik ez gara gehiegi urrutiratuko, segiko dugu hizketan trafikoari buruz eta autoei buruz, baina orain ikuspegi psikologikotik. Aitor Aritzet etorri da, EHUko psikologia irakaslea. Aitor, egunon. Egunon, Manu. Zer moduzko txoferra zarazu? Lase joaten zara txofer zoazenean, aserretu egiten zara, agresibo jartzen zara? Nahi gidatzea asko gustatzen zait, baita aitortu behar dut, nahiko azkar ibili izandako naizela, baino daramadala. Azeleragailua erraz zapaltzen duten horietako izan zara? Izandakoa naiz, bai. Eta baino azkeneko urteetan, benetan, oso, urteetan, urteetan, garaiak ez ditutu, goin poliki nabil, Manu. Benetan, ez dakit erregaia ingarestia dagoelako edo. Poliki joan behar da, Baino, 100 kilometro da, eta izugarria da zenbat arrostira naiz. Ja, hori da, bai, azeleragailua, oso garestia dago erregaia, baino gutxixiago zapaltzen baduzu, gutxixiago gastatzen da. Eta gainera, zuere lasai jotezea, denbora beste modu antolatzen dituzu, denbora tarteak ere kontatzen dituzu, desplazamentoa geldoagoa da, eta hori ere bat dator ere gero barruan gertatzen diren gauzakin, Aitor, zer da bide segurtasunaren psikologia? Horrela esan da oso hitz pompoxoa dira. Bide segurtasunaren psikologia. Bueno, bide segurtasunaren psikologia da disiplina bat, psikologiaren, hauen dela urte ugari, 60 urte inguru edo abiatu zana, eta egiten duna da, mugikortasun ekintzetan, gizakiaren jokabidea aztertzen du, ez? Arreta fokue, gu, pentsatu behar dugu, gidatzen ari garenean, erabakiak hartu behar ditugula, aztertzen du zenbat denbora tardatzen dugu erabakiak hartzen, zenbat informazio prozesatu dezakegun, gure arreta fokua aztertuz, garatu izan ditugu simulazioak eta pertsonen jokabideak ere aztertu, jokabide zehatz eta, ezagutza arloa da, hori ez, pertsonak, gidatzen dugunean, eta mugitzen garenean, zenolako jokabide ditugun, ezagutza arlo bat, eta oso importantea da, porque igual jendeak ez daki, baino gertatzen diren istripu guztietatik, 80 inguru edo gehiago giza faktorearengatik eraginduak izaten dira. Bai arreta faltagatik, bai gehiagizko abiadurarengatik, bai eta estresaren dorengatik, drogoen konsumoengatik. Oie jokabide guzti horiek giza jokabideak dira eta gertatzen diren istripu gehienak azaltzen dute. Istripuen 80 giza faktoreengatik gertatzen da. Beraz, makinak utxe egiten du 10 bakarrik. Bai, edo errepidea gaizki askote esaten dugu, errepidea gaizki dago, edo gaizki diseinatuta dago, baina, azkenean gizakiok ikasi behar dugu egokitzen, eguraldi aldatzen bada, poliki joan behar gara, trafiko egoera aldatzen bada, egokitu behar gara, gure trebetasunak... Nekatuta bazaude ez hartu autoa, estresatuta edo denborak eta azkenean gauza guzti hauek dira giza faktoreak, eta hoiek, asaltzen dute, istripu tasa handienak, eta karo, psikologiatik saiatzen garena da, eredua garatzen, aurre ikusten, pertsonaren jokabidea, istripu horiek alik eta gutxien izatea, eta helburu horretara iristez, amesten dugun helburura dela 0 istripura, ez? Eta horretarako teknologia lagungarri izan daiteke, baina gizakiaren jokabidea ez badugu behar bezala aldatzen, sensibilizatzen, gure portaera aldatzen ez badugu, bazai izango da, ez hori lortzea. Nolakoa izan horrela gidatu, zan nahi dut, badute harremana nortasunak eta gidatzeko moduak? Bai, bira, hasieran egia da, ikasten ari garenean, ez, arreta asko jartzen dugu, egiten dugun horretan, baina behin ikasten dugunean, behin hau finkatuta, guk erakusten dugu egiten ari garen nolakoa garen gidatzeko moduan, ez? Azkenean ezin dugu ahaztu gidatzea ekintza estresagarri badala, ez? Arrisku ekintza bada. Eta estresatuta gaudenean edo arriskuan sentitzen garenean, gure barrutik garen hori atera egiten da, ez? Ikusi izan da, ez? Ziurtasun gabeko pertsonek, autokonfiantza bajua okaten pertsonek, modu zalantzati batean edo gidatzen dutela, kontu bezala edo ez dakite oso ondo noiz inkorporatibu edo eta alderantziz, ez? Ikusi izan dare, konfiantza altuko pertsonek eta horrela gidatzen dutela. Hori hola izanik, badaude aldagai asko, adibidez,
pertsonaren empatia maila, ze gaitasuna daukazun, beste gidarien azalean jartzeko, bestea kontuan hartzeko, askotan pentsatuko dugu, gaude kale batean eta errepente ikusten dugu pertsona bat, usten dula kotxea erdi-erdian kontuan hartu gabe beste gidariek, ez? Eta ikusi izan dira ere, adibidez, zure adimen emozional maila, eragina ere badaukala zure gidatzeko moduan, estresa nola kudeatzen dezun, zure haserrea ere nola adierazten duzun, batetan gertatu zaigu, ez? Ze haserraldiak ikusten dira berezeki hiri barruetan eta gidarie bere nortasuna adierazten dutenean, ez? Eta hor deigarra izaten da, lasai fama duten personak haserretzen direnean, hori ere gertatzen da kontraste hori, ez da? Edo ez da horrela gertatzen, esan nahi dut, bat izaten da, ez? Persona batzu badirela, beraien eguneroko bizi moduan oso itxura lasai daukatenak, edo pake oso xamarra direnak, baina gero autoan jartzen direnean, eta arazoren basotzen bali mazaie, oldartzen direnak, oldarkoarrago bihurtzen direnak. Pertsona horiek egoera estresagarri batean seguruenik horrela erantzungo dute. Eta gidatzea denez estresagarria, eta beti esaten dut ez, esatezu, estresagarria da, zure kompetentziaren arabera ere dago. Zu ziurra bazea eta ondo gidatzen baldima dezu, eta gidatzea ez baizu inolako arazori suposatzen, orduan eta ziurrago izango zea. Karo, kotxea urtean bitan bakarrik garratzen baldima dezu, oso pertsona lasaia zea, baina egoera arriskutxo batean sartzen zara, eta igual, arrisku horrek edo beldur horrek eragiten zaitu horrela erantzutea, ez? Bueno, zesan barri zuen. Denborarekin jendea lasaitu egiten da, esan nahi dut, igual, hasieran kotxea gidatzeak eragiten dizu estresa, denborarekin lasaitu egiten zara, hori gertaliteke hasi? Bai, hori gertatzen da, eta gainera askotan gertatzen diren istripuak izaten dira gehiegi konfiantza asko garatzen duzunean, ez? Beti egiten duzu, etxerako lanako bide hori, eta ze pasatzen da? Gure burmuina dauka sistema bat egokitzailea dana, eta azkenean automatizatu egiten dituzu jokabideak, orduan, aspertu itezea, eta hor hasten gara, irratia, oso ondo daula entzutea, ez dizula gehi despistatzen, Euskal Irratia, baina mugikorrarekin, deiak, musika, ez dakize, eta pixkat estimulatzen saiatzen zara, baina horrek ekartzen duna da, arreta fokoa kentzea gidatzeatik. Eta hor, istripu asko gertatzen dira. Adibidez, gu, 100 kilometro ordura baldimagoaz, eta alako batean telefono dei bat jasotzen duzu, eta 2 segunduz bakarri begiratzen bai duzu telefonari, eske, 100 kilometro ordura, eta ez dala asko, 55 metro desplazatzen zara. Eta, karo, hor, bihurgune batean balimazoa de, 55 metro nahiko izaten da, istripu bat izateko. Bai, hori da. Txofertzan, badira desberdintasunak gizon eta emakumeen artean? Bai, badira, begira. Egin izan ditu ikerketa desberdinak eta ikusten da 18, 25 urte bitartean dauden gazteak mutilentzako eta bakarrik mutilentzat istripuak izaten direla heriotza kausa nagusinetariko bat. Baina ez da gauza berdina gertatzen neskekin. Mutilen artean ikusi izan da ere bai, ez dakit, nabarmenkeria, edo abiadura, edo arrisku jokabidea, edo beraien kideengatik eraginduak sentitzen direla, arrisku jokabideak egiteko. Baina neskek adin horretan kotxea gehiago erabiltzen dute askatasun adierazpen bat bezala, zuhurtziz gehiagorekin jokatzen dute, kontu gehiagorekin, empatia gehiagorekin. Orduan, egia da, desberdintasunak ikusten direla gizon eta emakume artean, bereziki gazteetan, eta adin batetik aurrea, baino, hoen dela urte batzuk egin genuen ikerketa bat, eta demostratu genuen, sexu biologikoa baino, arra edo emea izatea, edo ikuspegi biologiketik baino, geure genero identitatea eragiten zula. Adibidez, topatzen genituen, sexuz, hori ez, gizona bezala konsideratzen daitekeenak, eta baino, identitate espresibo emozionala zeukaten gizonezko hoiek. Eta hoiek, jokabideak erakusten zuten ziren, zurragoak, empatikoagoak, kontuz ibiltzen ziren, eta alderantziz, ikusten genituen ere, gizonezkoak zirenak, baino oso maskulinoak estereotipikoki, beraz, bortizkeriz eta gogortasunez eta gidatzen
erabiltzen zuten, eta hoiek arrisku jokabide gehiago zeukaten. Orduan, ez da hainbeste gizon emakume izatea, gertatzen dena, egia dela, biologikoki gizon emakumeak izatea, identitate mota bat gehiago ikusten dela, gizonezkoak, igual gogorragoak, eta ez ziurragoak, eta igual lehiakorragoak, baina egia da, hori baino, sexu biologikoa baino, identitatea, genero identitatea eragiten duela. Eta bai, desberdintasun horiek ikusten dira, aipatzen duen bezala, istriputasetan, abiaduran, arrisku jokabidetan. Bataz beste askotan esaten da, ez? Hori, eta egia da, gizonezkoak ibiltzen garela, bataz beste, ikuspegi soziologiko batetik, azkarrago eta ziurrago, eta baina ziurtasun horrek atzean ere, etortzen dana da, askotan izaten dira, istripuak eta hildakoak. Ez da, bereziki, azkeneko 2 urtetan moto istriputan ikusten da, ez? Gainera, moto istripu bat, oindela gutxi gainera ikusi berri dut hildala beste pertsona bat moto istripu batean, eta normalean gizonezkoak eta gazteak izaten dira, ez? Abiaduraz joten dira, invulnerabilitate sentimendua daukate, arrisku pertzepzioa oso bajua, eta holako despiste batean, ahaztu egiten zaigu, ez? Euki dezakezula istripu bat, eta horrek bizitza aldatu egiten zaitu, ez? Zentzu horretan, Manu, instituzio publikoak saiatzen dira, ez? Kanpainak egiten, gure arreta fokoa aktibatzen, ez? Eta hor psikologiak ere asko ekarri du. Ez dakit entzulea goatuko duten, hoen dela urte batzuk garabien gidaria zirenak eta greba bat egin zuten, eta errepidean geratzen ziren istripu izandako kotxeak. Orduan, hor ikerketa bat egin zan, eta orduan jendearen arrisku pertzepzioa handiagoa zan. Gidatzen zoazenean astu egiten zaizulako, ari zarela, jokabide arriskutsu bat egiten, baino errepidean ikusten bazen dituen kotxeak kolpatuta, orduan goatzen zinen nola geratzen diren kotxeak istripu izan eta jendea polikiago jute zan. Bai, polikiago jute zan, garai hartan urte horietan istripu gutxiago egon ziren, jendea konstienteagoa zalako, ikusten zuelako zenolako ondoria zuen istripu bat izatea. Ez nabil esaten orain, garai horrek krema batek behar ez direnik, ez? Ja. Ez, baina esan nahi, baina bai, ikusten bali madezu zegertatzen den, jendea ohartzen da, gogoratzen du, ari dela gidatzen eta horrelako despiste batean, bizitza aldatu daitekela zurea edo ondokoa eta edo galdu dezakezula, eta polikiago joten da. Eta nik uste zentzu horretan importantea dela, ez? Osnarketa bat egitea. Ni batzutan faltan botatzen ditut igual gure pantaietan eta esaten digu, jarri segurtasun nuala. Abiadura kontuz. Ni animatuko niek instituzio publikoa jartzea. Bira, errefuerzu positiboa. Daramago ez dakiz bat egun istripuri gabe. Jarraitu horrela. Edo, azkeneko bilabetetan ez dakiz bat istripu edo hildako egon dira errepide tramo honetan, ez? Jendeari lagundu behar zaio gogoratzen gidatzea arrisku ekintza badala. Eta horrekin ez dut esaten beti bili behar garela, hola, ez duzu jendea beldurtu arazi nahi, baina arreta zibiltzeko, kontu zibili, ez? Bai, eta horrelako mezuak laguntzen dute, Bueno, ari mutur asko ditu, trafikoaren kontu honek eta segurtasunaren kontu honek, geratu zaigo beste gai bat igual beste batean lantzeko, eta da, pasaden astean, esan genuen, hola, etorkizunean, kotxeak autonomoak izan litezken, txoferri gabekoak, eta galdetu izan duzu, jendeak ze iritzi daukan horri buruz, eta, ze irudituko telitzaieken kotxe autonomo batean gidatzea, ez da, gidatzea ez, ibiltzea, joatea, ze, berak eramango zaitu, nahi buzu beste batean handuko dugu hori, ez, pixkal jendeak ze iritzi daukan hortaz, edo, nola ikusten duen kotxe autonomoen balizko etorrera, ze etorreko zaigu hori ere, ez da? Etorkizuna da, eta nik uste jende jakin behar duela, jada teknologia badagoela horretarako, baina, gu gizakiok ez gaude guandikan, adinaren arabera, ez gaude igual guandikan prest sentitzeko, makina batek hartuko dituela gugatik erabakiak. Gazteagoa direnak teknologizatuagoa daude, eta horiek ja prestatuago daude. Baina teknologia badago, eta nik teknikari batzuekin bere garaian hitz egin nuen, eta esaten ziaten ez zutela ezartzen, gizartaren zati guandikan ez zegoela prestori onartzeko, baina teknologia egon badago. Bai. Aitor Arintzeta, horrengo azten segiko dugu. Besarkada, Aitor.